Baztango osasun plataformak bizikleta martxa eta elkartaratze egingo du asteazkenean Elizondon. Lurralde koexioak Belateko eta Almandozko tunel berrien arteko zatiaren obrak lizitatu ditu, 18,7 milioi euroko balioarekin. Nafarroko artxiboak txantrearen 75. urteurrenari eskaini dio ekaineko mikroerakusketa. Gerra zibilean hildako pertsona baten gorpuzkiak atera dituzte Genevillan. Herritarrek aukera dute dagoeneko 2025eko Iruñeko txupinazoa jaurtitzeko 5 hautagaietako baten alde bozkatzeko. Iruñeko udal zerbitzuak hiriko berdeguneak prestatzen ari dira Sanferminetarako. Bertzeak beste, adarrak kentzen, belar sastraka garbitzen eta hesia jartzen ari dira. Baztan Urdazubi eta Zugarramurdiko osasun zentroen egoera tamalgarria salatzeko eta osasun sistema publiko duin eta euskalduna eskatzeko elkartuko dira ekainaren 4an. Arratsaldeko 6 eta 4 bizikleta martxa bat abiatuko da Elizondoko plazatik eta 7 bertara bueltatu eta elkartaratzea eginen da. Pasaden irailean egindako manifestazio jendetsuaz geroztik hilabetero bildu da Baztango osasun plataforma eta ekainekoa izanen dute ikasturteko ondarreko elkartaratzea. Izan ere, manifestazioaren ondotik hobekuntzarako keinu txikiren bat egon bazen ere, gaur da eguna Baztango ambulatorioetako egoera tamalgarria izaten jarraitzen duela. Ratioak erabat bete gabe eta betetzen direnean ere egoera prekarioan eta inolako egonkortasunik gabe. Azaldu dutenez hauxe da egungo egoera. Pertsona batek hasiera batean Elizondoko plaza hartu zuen, baina Arizkungo medikua jubilatzen zelarik ikusita Arizkungo plaza hartu zuen. Elizondon irailetik dagoen pertsonak segitzen du eta lehen egondako bertze bat etorri da, baina kontratuak maiz berritzen dizkiete. Azkenik bertze batek lanaldi murriztua hartu du, astean 2 egun konsulta pasatzen. Hutsunea momentuz bete da, prekarioki. Udaren atarian ez dakite zerbitzua nola bermatuko den. Bueno, hasi ginen ekainean, egoera arras txarra zegoelako, Elizondoko osasun zentroan momento batean medikurik gabe ginen, gero bakarra batekin, eta bueno, gaur egun alde hortatik hobe gaude. Ja badire bi mediku eta bat jornada murriztuan, baina erran behar da, bi horiek ez dituztela espezialitatea, ez dire mediku familikoak eta euskera maila, ez dute euskera ez da batek. Hori da gaur egun gure egoera. Eta gero pediatrian ere plazak tokatzen dire bat eta terdi, eta bakarra dago bat, eta falta zaigu terdi hori. Eta pediatriako espezialitatea ere ez daka mediku honek. Pues hori da gure egoera. Lurralde koexiorako departamentuak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez lizitaziora atera du Belateko tunel berria eta Almandozko tunel berria lotzen dituen tartea. 18,7 milioi eurokoa eta 20 hilabeteko egikaritze epean. 121 errepidean egingo diren obrak tunel berriak lotzea izango dira, hortarako egungo galtzada bikoiztuko da eta biaduktu bat eraikiko da. 1,6 kilometroko zatia da eta nabarmentzeko da 210 metroko luzera eta 27 metroko garaiera duen zubibidea eraikitzea. Zubibide berriak 6 bao ditu eta zimendu pilotatua izango du egonkortasun handiagoa lortzeko. Etorkizuneko Almandozko tunelaren inguruan kokatuko da eta tunelaren hegoaldeko ahoan dauden tunelen eskuinaldean egongo da. Belateko tunelaren eta Almandozko tunelaren hauek bat egin duten tokian. Galtzadak banandu egiten dira bi tunelekin ahokatzeko. Gainerako zatian berriz berdintzelanak eginen dituzte eta elkarri erantzita doaz. Lanek dirauten bitartean lur erauzketa egingo da egungo galtzadaren eskuinaldean hormigoizko hesi batez berexitako 2 galtzada egiteko, adinako zabaldegia izan dadin.
Galtzadaren zabalpena egungo errepidearen eskuinaldean kokatuko da lur erauzketaren zatian eta gaur egun Iruñerako noranzkoan zirkulatzeko erabiliko da. Nafarroko Errege Artxibo Orokorrak Iruñako Txantrea auzoaren 75. urteurrenari eskainiko dio ekaineko mikroerakusketa. Astelehenetik efemeride honekin lotuta zaintzen dituen dokumentuetako batzuk jende aurrean jarriko ditu. Zehazki, Jose Gaia argazki erreportariak ateratako argazkietako batzuk erakutsiko dira. Argazki horietan auzoko Lens Harria eta San Jose parrokia jarri eta bedeinkatu izana, etxebizitzen eraikuntzaren bilakaera, agintari zibilen bizita, Unión Deportiva Hogar Txantrea, Alegria Txantreana eta Peña Harmonia Txantreana elkarten jarduera eta Nafarroko zenbait herritako dokumentuak jasoko dira. Nafarroko gobernadore zibil Luis Valero Bermejori Nafarroko adopziozko seme titulua emateko eskatuz. 1950ko martxoren 10 hasi ziren Francisco Franco eraikuntzako ongitzako patronatuak gaur egun Iruñako Txantrea auzoa osatzen duen Arga ibaiaren eskuinaldean eraiki zuen lehen etxe bizitza multzoa eraikitzeko lanak. La Txantreako 200 etxe bizitzako hasierako talde izan zen hain zuzen ere. Patronatuak egin zuen lehen jarduketa eta eraikuntza jarduera finantzatzeko bere ereduaren ikur bihurtu zena. Lurrak Iruñako udalak eman zituen eta lehen harria 1950ko martxoren 19 jarri zen. Egungo Berriobeiti kaleko lehen zenbakian, garai hartan Federico Mayo kalea. Lehen multzo hontako 2 solairuko etxe bizitza mota bati zegozkion atzeko baratzea eta harrizko ate doblelatua zituena. Azken elementu hori, landa arkitekturan ohikoa eta ondoren patronatuak eraikitako beste etxe bizitza multzo batzuetan erabilia. Txantreari gaur egun mantentzen duen fisonomia berexia eta berexiki ezaguna ematen lagundu zuen. Lehenbiziko etxe bizitza hoien giltza 1952ko uztailaren 18 eman zitzaizkien jabei, urte bereko abenduaren 4 berriz, General Francok berak auzo berria bisitatu zuen. Memoriaren Nafarroko Institutuak Nafarroko Gobernuaren 2025 desobiratze planak bultzatutako lanei esker bigarren desobiratzea bat burutu ahal izan da astebeteko epean. Kasu honetan Genebillako herrian. Arantzadi zientzia elkarteko talde teknikoak arkeologia eta antropologia lanez arduratzen denak egindako prospekzioaren bere emaitzak eman ditu. Hala 1936ko estatu kolpearen ondorengo hilabetetan erail zuten persona hori lurpetik ateratzeko lanak egin dira. Bizilagunei jasotako testigantzek adierazten dute Mendabiako persona bat zela eta zenbaiten ustez bertako garai hartako alkatea izan daiteke. Gogora ekarri behar da Mendabiako 2 alkate erail zituztela testuinguru horretan Dionisio Salcedo Sadaba eta Jesus Pastor Fernandez oraingoz, persona horren nortasuna baieztatu gabe dago. 2015tik Nafarroko Gobernuaren desobiratze plana indarrean sartu zenetik 158 gorpuzki berreskuratu dira 34 obitik aterata eta 121 prospekzio ere egin dira, baina ez dira exhumazioetan amaitu. Lanek datozen astetan jarraituko dute aurtengo urtarrilean onartutako planarekin jarraitzeko. Atzotik, herritarrek bozka ematen aldute 2025ko San Ferminetako txupinazoan nork edo zer entitate jaurtiko duen aukeratzeko. Iruñan erroldatuta dauden 16 urtetik gorakoek ematen aldute botoa, bakoitzak bakarra, eta San Ferminetako mahaiak proposatutako 5 hautagaietako bat aukeratu beharko dute. Afan, hau da Alzheimerra eta bertzelako dementziaren bat dutenen seniden elkartea, Iruñako gaiteroak, Alberto Gurrea Sáenz, Juan José Martinena Ruiz, Jala Nafarroa con Palestina dira hautagaiak. Bozka ematean nortasun agiri nazionala edo nortasun egiaztatzeko antzeko egiaztagiri bat eman behar dute.
Ekainaren 13an amaituko da bozkatzeko epea, hortziralarekin, egun hori barne, eta 3 modutan ematen alda botoa. Aurrez aurre, telefonoz eta internet bidez. Aurrez aurre bozkatzeko zibiboxetara joan behar da, hainbat ontzi jarri baituzte botoa paperekin, astelenetik larunbatera daude zabalik, bedezitatik ordu bitara, eta arratsaldez 8 10 Kondestable zibiboxa igandetan ere zabalik egonen da. Ekainaren 17an asteartean jakinaraziko dute bozketaren emaitza. Joseba Asiron Iruñeko alkateak prentsaurrekoa emanen du horretarako. Berdinketaren bat gertatzen bada, berdinduta dauden hautagaiek proposatuko zaie txupinazo elkarrekin jaurtitzea. Boto gehien jasotzen dituen hautagaia entitate bat bada, gehienez ere erakundearen 3 ordezkarik jaurtitzen ahalko dute txupinazoa. Txupinazoa jaurtitzen duenak hitz hauekin emanen die hasiera aurtengo festei. Pamplonesas, pamploneses, viva San Fermin, iruindarrak gora San Fermin. Alkatetza dekretuan zehazten dira hitz horiek eta ezin zaie beste ezer gehitu, ez iritzia adierazten duen hitzik eta ez bestelakorik ere. Berdeguneak, lorategiak, ezpondak, zuhaitzak eta parterreak pres jartzeko unea heldu da. Gero eta gutxigo falta da San Ferminetarako eta gero eta persona gehiago daude bide publikoan. 3 lan brigada aritu ohi dira lanak egiten, baina aste hauetan 5 aritzeko agindutu Iruñeko udalak. Halaber, lan puntual batzuen kasuan, udala suhiltzaileekin elkarlanean ari da prebentzio lanetarako eta elkarlan horri esker berdegunetako segurtasuna bermatzen da. Gainera, egun hauetan saskidun kamioi bat erabiltzen ari dira hiriko hainbat gunetan, altueran lan egiteko aukera ematen du, eta batez ere, adar buruetarako adar ustel eta narriatuak kentzeko lagungarria da, fenomeno meteorologikoen eraginez lurrera eror ez daitezen. Halaber, lanei esker beheko adarrak kenduko dituzte, pasealekua oztopatzen duten adarroiek eta oinezkoendako arriskutsuak izan daitezke. Zuhaitzak berrikusteko plan berexari jarraikiz, egiten ari dira lanak maiatzaren hasieratik. Txandaka egiten dituzte Konpainia plazan, Sarasate pasealekuan, Gazteluko plazan, Takoneran, Basotxoan, Biztabeian eta Carlos Hirugarrena Noblearen etorbidean. Gainera, harresietako ezpondak garbitzen ari dira, segurtasun arrazoi direla eta esitu aurretik. Hala, gune horietan lanak egin behar badira, larrialdi zerbitzuak erraz sar daitezen. Takoneraren gisako parke historikoetan datorren hilabeteko erdialdetik aintzinera jarriko dituzte hesiak. Prebentzio sistema hori babes sistema eraginkorra da bide publikoan persona ugari pilatzen direnean, berdeguneak ahalik eta gutxien hondatzeko.